Banoia txondorra txukunketara. Eskerrak olentzerok ikazkin moduan lana emundosten. Txakolintxok txakolindegitik bialdu ninduenetik, lan barik egon naizta. Ui, eta zulo hau? Ikatza lapurtu doztai! Hau, Martintxon gauzia izan da! Martintxo! Martintxo! Nun dauzan Martingo ume gaiztuen dako hiken nabilen ikatza! Martintxo! Nun dako zu lapurtu doztasun ikatza! Martintxo! Martintxo! Ai ama! Nun dako zu lapurtu doztasun ikatza! Mojasora, nien aiz izan! Nik ez dakit etxere, benetan, nik ez dakit etxere! Martintxo! Etorri hona, bestela! Txakolintxo! Lagundu! Zabil jortuta nau! Txakolintxo! Mojasorok uste nau bere ikatza lapurtu dutela, baina nien aiz izan benetan! Martintxo, beldur denaren ezpatak, punta mot. Lapurra ikatza eskutatzen saiatzen bada ere, haren txarkeria herri osoaren aurrean agerian geratuko da. Guk deskubrituko dugu. Guazen! Txakolintxo! Hemendik hasiko gara lapurran bila, bale? Ados, Martintxo. Txakolintxo! Zuaitzaren ostian mugimendu susmagarri bat ikusi dut. Baten badabil. Txerri gozeak, eskura amets, norote ebaslea? Ara, atzeko kaleko pilotua da baina, gainera eskuak zikinak dako. Bea da lapurra! Jupi! Egi, ogia, ardau, bitabilau. Ikatzan lapurra doguto pau. Lapurra nor? Mojasoro, lapurra pilotua da, Zuaitzaren ostian dau gordeta. Martintxo! Enauzu berri zen gainauko! Benetan nabil, Mojasoro, gainera eskuak baltzituta dako. Beitu, banda ikusi! Itzeman azor, lapurra duzu hor. Piloto! Zezabitzor eskutauta! Ekarri nere ikatza! Baina, zezabit esaten. Lapurtu doztasun ikatza bueltaikeko. Olentzerok nere ikatza biharra dako. Gabonetan, gaizki portaudian aurren artian banatu bihar dau. Bueltau nere ikatza behinguan. Bestela! Nik ez dakot, lapureta horrekin zer ikusirik, Mojasoro. Ta orduan zezabitzorratzian erdizkutuan ba? Gainera eskua baltzituta akotzu, Di, bendi martxako anoa postua prestaketan nabil, eta eskuak zikinak dakot txipiroiak prestaketan nabilelako. Aurten, flupian ordez, plato konbixak banaketia pentsau. Mendi martxa! Piloto! Martxa hemendik! Bestela! Martintxo! Arrapoko zo! Ai ama, guazen! Guazen, Martintxo, guazen! Txakolintxo, kale kantoio hontan gordeko gara, hemen ez gau aurkituko. Ui, eta zer hau zaku hontan, ikatza dau baina? Ez da obirik, nekegaberik, Martintxo. Azkenian, lapurra topau du, Txakolintxo. Zer pasatzen da zuekin, Zer nahi duzute? Barkatu, zaku horretan dakotzun ikatza, ez eren Mojasororen txondorretik lapurtuko, ez da?
Bai, handik hartu dut, eta gehiago hartxera ere joango naiz. Bale? Baina, ikatz hori berez olentzero ondako da. Gaizki portaiken dian umia iribanaketako. Horregaitik hartu dut, hain justu ere. Umeek ez dute ikatzaren beharrik, baina nik, bai. Ta ezin dut ikusi olentzero argel horrek ikatza modu horretan nola zautzen duen. Ta zuk zetako biozu bai ikatza? Ni Mari Kastaina naiz, gaztaingilea, kastainera. Ojo cuidao nerekin, Eta esaio zuen mojasoro babu horri ere argi biltzeko. Txondor gabe geratuko data. Ene, errementariaren etxean, sotza nagusi. Martintxo, kora butarrak, guazen txakolide bira.